zuek! Ez que zuek... Hazen dugu montajea, eta gaixetako bloga, zela ez komunikazio garajera etortzen. Bueno, heldu edo... Ba hori, hemendik aurrera, bueno... Gaurko da nojongo da mobilak eta gero bilaztean kamariak, porque gaur kamaria ba not found. Hola zuek, bueno, gure etxe berrixan, ezin da guantau erua montajekua. Hemen garen, este señor y yo, beti bezala, kristxe jatzen. Ez que ezin da. Solo goten da hemen, air condiciones. Bueno, zuek, indogu montajea eta izartitxut mogollon. Bihar geratu nahi izan doriken amaiketan. Idazten badau. Eta gero, noia, berak etzopia itxera, ordu bat erditan, kartzela zarrera. Nien naiz, osea, nik ez da banatuko, porque nik bihar ez daukat ardura ipe, osea, zero. No. Qué fuerte. Así que... Hola, zuek, egunon, aioma, zuek gaur jaixak ezen dia. Gaur jaixak ezen dia. Qué fuerte, qué fuerte, qué fuerte. No, ya ni en representación de Indabe. Eta, bueno, representación 2.0. O sea, sin más, Indabe igual, pago mi esta zuek. Bueno, nago emozionauta, nago super pozik. Dia guardiko amabixak izateko. Eta irtemeniz ja etxetik ostirala. Ze noia etxosnara lagatzera gauzak eta... Ostia. Gauza da ez dugat. Eta ez ebesta gero inbio berak atzupia, así que bueno, gero ikusiko zu erakutziko tuet dana, eta ikusi. Txuak jaixak hasi aurretik? Bero ingo dau asko, aurtengo jaixetan, baina ondo pasauko nik uste bat, oso ondo de hecho. Da nire atxosa da. Gero, urrengo klipa izango da zuria desquiciada biba. Ni horrengo klipia Ando, zuriak. Me sabes jarraitza donak ibili mundua? Oin magoa izaten, sartu nahiz da bakarrik hau joindu ez da. Nahi zu esatia. Ba, zuk ze espero zu jaixen gandik. Esperot jendea asko tortzia, esperot super ondo pasatzia, saiatzia espero asko pasatzen, porque torrada máxima, esperot handerakin gutxi diskutitzia, eta nahitasun asko eukitzia. Zuek, bueno, no llegaz kaltzera dian etxera, porque persongo zia daukat, eta ez neban aguantatzen ja, erabakiot batian etxera tortzia bazkaltzera. A ver, badauken zeuzen eretzat, que esa es otra. Zeza bizitzen, Maialen? Nabilitzen, berakatza. Berakatzopia. Eta gaitu Ibai. Ibai dago, vamos, Masterchef. Masterchef, Noiz baitzen moztu dozu hain beste bacon. Hainbeste bacon ezagir. Txiki-txikisa. Ondo. Kutxillo txarrakin. Eta Andrea laguntze. Andrea ontxe bertan etorri da. Gaztetxeko... Eta Kutxillo bacon. jamutxa. Egoten da hain ondo gaztetxean zuek. Alde zuen flipau. Atzen zuek. Bueno, ikusi. Holan dauka itxuria. Bai. Que bueno, zuek. Egon bia dau. Hogixak dan hartu bia dau. Epa. Bueno. Earra itxuria etxo. Aceiterritan. Nun? Danak, Dano, kejan. Ñam. Aurregortian zeban hemen txupituak hartzen, eta hoi... Txupito hartzen eta gero, notita de amor. Eskerrik asko xaxea guan konfiatzia. Dago, bitxori, ja, jaixak azten. Bueno, zuek, ba, hoy de repente se empieza a puntuar también. Bueno, zuek, ja hasi dia jaixak, hoy xabize garbi esta pañuelua. Erakutzi lehenengo. Ez dakiz egartza, ba, bueno, si a todo. Ez dakigu eta ejau importante. Ez? Apuan mesedez? Porque irakazia da, y tiene que dar imagen. Bai, bueno, baina listetatik ez toz deitzen, Ba, deitu, Xavier. bueno. Una fonka. Bien guapa. Txue? Bete daigun goraino, jaixa euskaraz. Ai. Hola. Afaldu indo, hola, zuek. Nik kapa bat bota ditut, zuek. Zuek, ikusten hain, bea. Dago super guapa. Ez. Baina gara inbeste jende. Baina, inbeste da nivel, bueno, igual ez da nahi agertz, baina da. Vamos, Earra borobila. Hogeita magare. Edo geixa. Hola, zuek! Zuri betik. Zara, erakusi betik. Hola, zuek, hemen nago terrazan, super ondo. Neumak daritzen, soño froga.
que nago emozionada viva sin duzu imaginau. Zelako pozik nago. Gainera, horitz etorri da, itxoin. Gainera, kuzion txerakotzeko etzuet, horitz! Txerakotzeko etzuet. Arizu izaten da San Juana. Gero eszenarioan grabatu. Hola, zuek! Bueno, blog guztietan agertzen da bezala, ez izango txego izan. Es que men nago orduan ja, De hecho, protagonista dela. 2022ko jaixetako blogian agertzen gai daukatela ia super feo kejatzen eskabidarena. Ai, puede ser. Kejatzen agertzen ga. Qué raro, puta. En exclusiva. Ze modu zeinu froga? Oso ongi. Jantzitxut ja zapatia. Ai! Jantzitxut ja zapatia, oin hartu dugu lehenengo txupitua, kilikikin, aznai homak oso ondo. Eta zuek grabe gabe, kilikin kontzertu kantu bat. Bueno, zapatuko lehenengo txupituak. Zuek, behitu, eta faltzen. Etxe bestetarrak afaltzen. Lehenengoa. Mi coño. La pentecostiak! Ue! Eta gora Bernedo! Gora, baby! Zuek, deitu doz ez dena tokitik eta ez neguan. Hola zuek, bizirik gare, txendau kriston beruaz, naguantau, taia txosnan, itzaldetan. Diauza, gaur podcastan. Zuek hau da, jaixetako momentu onena, tranquilamente, nada, txino bazkaltzia, xaxautarrekin. Lo más! Zuek! Que asimbiada. Estoy nerviosísima, ez dakizu eziela nagon. Osa nago, oso buruz hori. Baina emozionauta, osea, politxa da. Qué fuerte. Jaixetako 14. Portolillako. Inportajak zabaldik bidea. Ni hemen jarri gabe, ez daukat kulpia. Irlau sotarrak eta eukaleko mia. Hori hemen jardunean ez. Hola zuek, egunon, bueno, astelena da, gaur baltsa gaitxiera. Badakit blog hau da bilela izaten oso kaotikoa. Porque eski beti geratzen ez beteri gabe, porque jendeak inago berez komunikatzen. Eta orduan gaur jarri dut berreroia kamaria kargatzen, sentitzen dut benetan, baina eski honek dia jaixoko bai. Eta atzo, ez dakin norbaiten grabazen zertadiako zeuzer, bestela jarriko dut zuet. Eta hori, nagoela super eskertuta atzo zinbat jende dut hori zineten, baina eski zinbat emozionautan eman oso urdurita uste dut hori bepia batian hartzen dala. Baina, eski ze enbiot, no? Ez dakit. Eta, pues hori, haber gaurko guna zen moduz, dala, bergara poentzat bastante egun importante eta guaixa. Así que a ver si gertatzen hemendik aurrera. Bueno, zuek ja indogo direktua, esan dozte oso ondo jondala, esan da super askarra, hola, ez demora guztian, eta Raidersek el día super ondo, osea, emozionada, super pozik, eta oin gabiz pintxoa jaten. Gaur errepikau biou, la famosa foto. Da ipini bihot maia el antes y el después. 10 urte eta gero. Hola! Ikusi zanako guapas garen, osea, eski pentsatzen gat maravilloso. Indogu txixa, ez dago mate maia komun bada.
Eta goia zer gozkaira, honekin indispensable. Eta... Beharrezkoa. Itxoin, Eutxi. Txori barrote. Super importante. Amaniko bat. Da, biloko konpartxa bat, personal lekua, eta abaniko neketara zitxuen, eta nire txigana gertu zen. Zuek, oindala 10 urtetara gehun, argazki bat ambulantzian. Eta bain galetu, nun dago ambulantzia? Ibai, zer osi dozu? Saldu dozte. Se traizin dozte, oso makona izela, Zenbat eurotan? Andoni eta Aroa. Gainera, gintoni bat. Gintonik bat, me encanta gintonika, eta ordu honetan sartzea superondo. Berrita hau. Lehenengo sariketa mistua. Irabazlealdia elotarrak. Venga, gora gitar agua. Hau ez da, gora gitar hau ez agua. da. Hau ez da, eta. El que no apoya, no apoya. Y el que no recorre, no se corre. Egia. Ondo pasau Porque gaitza. Bueno, zuek, hartu dugu, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 17 garren txutitua. tu. Ixa pertsonal bota guin dau. Os lo juro, ay, me estoy Ze ondo. Marte a las artes. Entrada superfan Marte Lasarte. Bai, eixo merinana. Daukat documentos gráficos Andrea Marte Lasarte ikusten gero filan dándolo todo. Daukat, adjuntau. Baina, ze kantutan. Eskagetan enkantuan. Ja, total. Me encanta eskagetan. Total. Orduan gaur, ojalá. Baina, hori kantuko dabe, baina kantu berri zen oso guapo dago, asko guzti bat. Hori ergaitxik ezautu dut, joan en las malkas, afaitan, Afaikien. tampoco. Eta gero karaokia da, es que ez dago mentalizauta. Ez gabete prest. Ez dago mentalizauta. Osea, atzo zartegia zuzenian, gaur baltsa jaitxera zuzenian, gero karaokea, pues yo te voy a ayudar. Mis chiquis. Zure metxuak. Hola zuek, ze moduz, bueno, hemen txegare, kamerinoan bestegun baten. Hola, zuek, eskerrak andonik grabatzen. Eskerranik grabatzen dura, bestera dago vlogin zuek. Atzo zinuan grabutze be. Atzo grabau nintzen gautzak. Ze ondo pasako nioan atzo, sartadiakin. Un exitazo. Superfuertea izan zan, egotia jende pila torkuri. Eta gaur dugu direkto, batxe gaitxera. Oso ondo, Eta lehiak oso esan ondo. dugu eta pila guztu gako. Benetan, oza, pasadu superrondo. Jai, hogak izan dira, Mi sentiora super guay. Hemetik gorantziak Mikelei, ontxe arte, ena izango bere izena, baina goi bai. Igor, de todo. Igor, Imanol. Imanol. Ai, Imanol gorantzia. Por ahí va. Eta oso, ze moztu jaz jaixak. Aio, bazuek, que fuerte. Gare, modo xaxao, betu Oso bezala. todoiaz. Divertido. Osa, hortxe dare. Trekidan. Estrikidantzez. Triki. Motibatzea ben sobrao. Mira, ez dena Mikel tokia. Emaia enamorantzia. Gora Nafarroa, gora... Gako. Eta nola? Gaur buelta eta bihar beste. Da, gaixetako aste artea. Aurpegixek erakusten da ben. Baina, bueno. mal. Galdetu ziban iraki, baina goizia. Datorren urtean gehiago eta hobeto. Goizionua langilea da. Bueno, ya desmonta ditugu bitxosnak. Baina lagan,
nago super kantzauta, super, a ber, argisa hor, super kantzauta, en plan, hiltzen, eta... Tanto que hiltzen garela, oza, lotarako ordua da. Osea, ez, aroa, oingoiaz, barraketa ara. Bof, Tabier lana! Ara, barraketan afaltzen dugu beti. Beti. Ni como buena vegetariana ez da gongo esker, baina bueno. Patata ximel batzuk. Patata ximelak eta txurro bat. Zuek, esan dutza, oierre karo bai. Lasai, aroa, no eres tan buena samaritana, no vas a heredar el pueblo. Pentsau gat, una frase increíble. Gure momentu favoritua. Barraketara etorri da. Afaltzera. Lehenengo aldiz gai guztietan nirentza. Ni etorri naiz gaur, buelta bat. Eta falta bia dugu pinillos Beti bezala. bar pinillos, txorta la plancha, Ahora, un nuevo diseño. hamburguesa tallada, supercorporativa. Los cartones y empezamos. Acá, Dale por aquí. ¡Azuek! Esa es para el fin de semana, acuérdate.